Kaixo familian, basunaz, zelan daramazue berrogeialdia, aspertutakala. Ni hemen nago rapa idazten eta bestiak sortzen, eta kristoan erronkarekin nator. Botako ditut 5 hitz eta hitz hoiekin rap bat sortu behar duzue. Hitzak hauek dira: lagunak, kateak, bihotzak, izan ezberdin eta mikroa. Eta hau da nik idatzi dudana, aber ze ateatzen den, Bat bi, bagoaz, saiatu frogatu jo rapa egitera, bozitz hartu kanta berrian, hau da nire erronka, nora usartzen da, hartu mikroa eta ikon volumena, izan ezberdin apurtukateak, berrogeialdian gaude gure etxetan, faltan botatzen familia eta lagunak, elkar ikusiko gea berrizkaletan, dantzatuko dugu herriko jaisetan, gora bihotzak, gora gerlariak, entzun nahi dituzuen kanta guztiak. Beno ze, hausartzen gea, ez? Hemen azpian usten dizuet informazio guztia eta gogoratu hashtag jartzen ze bestela ez ditut abestiak entzungo. Zaindu familia eta oso laster ikusiko gea.